Kaixo, egunon guztioi, ongi etorri enpresarian webgune honetara. David Martinez naiz, Bai Euskari Elkarteko teknikaria. Dakizu bezala, enpresarian Bai Euskari Elkarteak kudeatzen duen proiektua da, eta bi zati edo ardatz nagusi ditu. Batetikan enpresarian azoka, aurten urriaren 25 ospatuko duguna, eta bestetik enpresarian foroak. Saio hau, enpresarian foroen barruan kokatzen da, eta gaurkoa 7. foroa izango dugu. Errenterian gaude, Oarsoaldea Garapen Agentziaren egoitzan, eta gurekin Jose Luis Agretxe izango dugu. Garapen Agentziaren euskara arduraduna. Eta Jose Luisek bukatzen dunen, galderak egiteko tartetxo bat izango duzue, feedbacka mantentzeko. Orduan, animatzen zaituztet galderak egiten, intelektuatzen, eta aurrera, Jose Luisekin uste zaituztet. Kaixo, egunon, Jose Luis Agretxe naiz, Oarsoaldea Garapen Agentziaren euskara arduraduna, euskara sailaren arduraduna, eta azaldu nahi dizuet, Oarsoaldeak Garapen Agentzia gisa euskararekin izan duen harremana, ez? Hau da, nolabait euskarak eta Garapen Agentzia batek topo egin edo egin zuten momentutik izan dugun ibilbidea. Oarsoaldea Garapen Agentzia 1993an sortu zen, Lezo, Errenteria, Pasaia eta Oiartzungo udalek sortuta, eta Garapen Agentzia guztiek bezala garapen ekonomikoa edo eskualdearen garapen ekonomikoa lantzea izan zuen hasierako helburu nagusi. Kontua da, garapenaren kontzeptu horren barruan, garapen sozioekonomikoa aipatzen dugunean, ekonomiaz gain beste alderdi batzuk ere sartzen direla tartean, ezta? Edo behintzat, garai hartako udalek horrela ulertu zuten. Nolabait, ez garapen ekonomikoa bakarrik, baizik eta, herritarren garapena edo herritarren bizikalitatea hobetzearren sartu zitezken beste hainbat arlo, ezta? Hortik egin zitzaion euskarari nolabait sarbidea lehenengo eskualdeko plan estrategikoan. Kontua da ordea, Garapen Agentzia sortu zenean, nolabait inertziaz edo oiden moduan Garapen Agentzia mugatu zela nolabait arlo ekonomikora. Orduan, urte batzuk egin zituen ekonomiara mugatua, enplegua, ekintzailetza eta honelako kontuak lantzeari ekin zion, eta esan dezagun, urte batzuk horrela egin zitula. Kontua da, paraleloki edo aldi berean, eskualdeko lau udalak edo lau udaletako euskara zerbitzuak elkarlanean hasita zeudela, edo elkarlanean gauzak egiten hasita zeudela, eta nolabait elkarlan hori areagotzen joan zen neurrian ikusi zuten zerbait egituraren bat edo sortu beharko litzatekeela nolabait hor sortzen ziren lanei edo aurre egiteko. Beraz, lehenengo gauza euskara batzorde politiko bat edo sortu zen, egitura politiko moduan edo, eta hor sortzen ziren lanak hasiera batean lau euskara zerbitzuen artean eta lau teknikarien artean banatzen zituzten, baina denborak ekarri zuen nolabaiteko egitura komun baten beharra. 1989an erabaki zuten nolabait euskara zerbitzua sortzea, Oarsoaldeko euskara zerbitzua sortzea, hor kontratazio bat egin zuten, teknikaria lanean hasi zen, eta esan genezake hor hasten dela pixka bat Oarsoaldeak euskararekin elkarrekin egin duen ibilbidearen jaiotza edo sorburua hortxe dugu, ezta? Kontua da, euskara zerbitzua sortu zenean, denborarekin hainbat kontraesan edo sortzen hasi zirela Garapen Agentziaren baitan. Normala den bezala, oroitzen dut, lan munduan, hasi ginean lan mundua euskalduntzeko hola plana martxan jarri genunean, 2002an, hor hasi ziren lehenengo kontraesanak, ezta? Izan ere gu joeten ginen enpresetara, euskara plana jarri martxan jartzeko edo gonbidatuz eta planetarako erraztasunak eskainiz, eta etxeko lanak egin gabe geneuzkan. Hau da, Garapen Agentziak garai hartan
oraindik ere, erdara hutsez funtzionatzen zuen, gaztelania hutsez funtzionatzen zuen, orduan hor, izugarrizko kontrasana sortzen zen. Besterengana joaten ginen, etxeko lanak egin gabe genitula, ezta? Orduan, barruan horrek sortu zuen halako behar bat, ez? Eta, bueno, hortxe hasi zen barne euskalduntzearen prozesua, Euskara Batzorde, langileen artean Euskara Batzorde bat sortu zen, zuzendaritzaren aldetik onespena etorri zen, eta Euskara Planari ekin genion, eskualdeko beste hainbat enpresarekin batera, bat gehiago bezala, ezta? Eta hor azten da nolabait bide paralelo bat. Orduan, hor topatzen dugu gauza berezi bat. Alde batetik, garapen agentziak Euskara sail bat duela, edo zuela, lan lerro bezala, hau da, garapen agentzia ez zen dagoeneko garapen ekonomikoa sustatzeko agentzia bat, baizik eta Euskara alorra, Euskararen normalizaziorako tresna bihurtu zen ordurako. Orduan, aldi berean gizarteari begira lan egin behar genuen, eta barrura begira ere, barne euskalduntze plana martxan jarri zen. Orduan, nik pixka bat esperientziaz esan dezaket, nolabait onuragarria izan zela, bueno, nolabait txoke hori edo txoke baina gehiago elkartze hori, nolabait erdararako edo erdal joera duten garapen agentziak oro har, nolabait euskararen aldagaia barneratu zuen eta beste enpresei eskatzen ziena etxean lantzen hasi zen. Geroztik egindako ibilbidea esan behar dut oso onuragarria edo behintzat erabat positiboki baloratzen dudala, ezta? Zergatik, barrura jarri, nolabait euskalduntze plan bat egin genuen, emunekin ari gea geroztik lanean, emuneko teknikari baten laguntzaz, euskara planak garatzen ari gea, eta esan dezaket, garai batean erdara hutsez edo gaztelania hutsez funtzionatzen zuen garapen agentziak, gaur egun ia euskaraz funtzionatzen duela. Behintzat, 2015ean zilarrezko bikain eskuratu zuen garapen agentziak, eta urrezkotik 59 puntura edo gelditu zen. Orduan ibilbide nahiko politia egin du 10 bat urtean. Barne euskalduntzea eginda, langileak euskaldundu dira, langilei perfila hizkuntza eskakizuna ezarri zitzaien, euskara eskoletara joan dira, trebakuntza lanak ere egin dira, eta zerbitzu eskaintza behintzat gaur egun bermatuta dago. Gaur egun nolabait zentratuta gabiltza barne erabileran lan hizkuntza euskara izatea, eta batez ere harremanetarako hizkuntza nagusi euskara izan dadin. Orduan, ofizialki garapen agentziak bere hizkuntza ofizialtzat euskara hartua du, eta horretan gabiltza. Orain bigarren aldiz bikainera aurkeztu, eta prozesu horrek bere horretan jarraitzen du bide honetik. Horrekin paralelo edo aldi berean aritu gara gizarteari normalkuntza edo normalizazio lanak errazten edo laguntzen. Hau da, udalei gauzak erraztearren hainbat programa amankomunean egiten ditugu 4 udalok, eta zentzu hortan esan behar dut gaur egun lehentasunak jarrita dauzkagula aurre eta gazteen euskararen erabilera areagotzen. Garai batean ezagutza ere lehentasunen artean geneukan, baina nolabait ikusten dugu hori bideratu xamarra dagoela zorionez gure eskualdean, irakaskuntza ereduak direla eta bestelako lan batzuengatik, baina ikusten dugu aurre eta gazteen erabileran izugarrizko beharra daukagula batez ere gure eskualdean, eta nolabait hor daukagu lehentasuna jarrita. Eta gehiago zehaztearren, aztertuta aurre eta gazteek zertan ematen dituzten eguneko orduak, nolabait familia, irakaskuntza ikastetxeak eta aisialdia ditugu nolabait jopuntuan, ezta? Eta gure egitasmoak horietan zentratzen dira nagusiki. Horiez gain, baditugu beste egitasmo batzuk, ez nolabait garrantzi gutxiagokoak,
esan behar dut lan munduak ere zentralidade handi samarra hartzen dula, lan munduaren euskalduntzeak, lehen aipatu dut hola plana indarrean dugula 2002 geroztik, eta hola planak bilatzen du eskualdeko enpresek euskara planak implementa ditzaten eta garatu ditzaten, eta zentzu hortan udalek laguntzak eta errazasunak eskaintzen dizkiete. Horrezaz gain, esango nuke, merkataritza lanlerroa ere hortxe dugu, horrek ere bere garrantzia eta bere zailtasunak dituen arren, bere hortan jarraitzen dugu, hasieratik merkataritza jorratzen ari gara, merkataritza eta ostalaritza, eta gero azkenik esan behar dut, helduen euskalduntza alfabetatzea ere hortxe daukagula lantzen ditugun lerroen artean. Hori da pixka bat funtsean gure eskema orokorra. Pixka bat zentratuz gaur egun lan munduan zertan gabiltzan, egia esan 2002 geroztik esperimentatzen aritu gera, gauza probatzen aritu gera, beste hainbat lekutan bezala, gauza bat probatu, funtzionatzen duenari eutsi, funtzionatzen ez duena aldatu, eta hor egin dugun ibilbidea batez ere da, esan dudan bezala, hasiera batean eskualdeko enpresei udalek 175ean finantziatzen zieten aholkularitza lana hartzezaten, eta asmoa beti izan da, nolabaite, 175 urtetik murrizten joatea azkenean enpresen gain gelditzeko nolabait ardura hori, ezta? Egia da, denborak erakutsi izan digula 175 urtetik asko gehiago jaistea nekeza dela. Gertatzen zitzaigun jaistea planteatzen genuen momentuan enpresa batzuk eta utzi egiten zutela. Orduan hor egia da, urte askoan jarraitu dugu 150 finantziatzen, eta 2008an lanitzen aldaketak, nolabait laguntza publikoaren mugak behartu gintuen hor aldaketa batzuk egitera, eta gaur egun, egia esan, eskualdeko enpresek beraien urteko plana aurkezten dute lanitzera, lanitzek diru laguntza dagokion edo erabakitzen duen diru laguntza ematen die, eta laguntza publikoaren mugan, hau da, 160 arteko mugan laguntzen dituzte eskualdeko udalek bere herriko enpresak. Orduan, eskema horretan gabiltza, eskema horrekin jarraitzen dugu, baina egia esan behar bali madut eta zintzo izateko, hasieran hola planak zituen asmoak, urrun gelditu zaizkigu, urtez urte enpresa multzo bat planera txertatzeko edo planera eranzteko asmoa edo helburua geneukan, eta egia esan konturatu gara denborarekin ze zaila den enpresak nolabait euskara planetan sar daitezen eta hola planeko multzo hortan enpresak gehiago biltzea. Egia esan 15 urteko ikuspegi batekin esan dezaket, 17 bat enpresa edo ibili direla hola planean, batzuk hasieratik jarraitzen dute, beste batzuk bidean utzi egin dute prozesu hori, eta beste batzuk berriz hasi, horrelako batzuk ere baditugu. Baina ez da gertatu, hasieran pentsatzen genuen, nolabaite, bilakaera edo esponentzial hori ez da gertatu inondik inora. Orduan, azkeneko 2 urtetan, zentratuta gabiltza nolabaite lan munduko sentiberatzen lanean. Hau da, enpresek euskara plana jar dezaten lehenengo nolabaiteko lanketa bat edo sentiberatzen lan baten beharra dagoela iruditzen zaigu. Beste behar batzuk ere biztakoak dira, baina besterik gabe ezin gara baratza lantzen hasi lurra preparatu gabe edo ongarritu gabe daukagunean, ezta? Orduan, azkeneko 2 urtetan sentiberatzen lanean murgilduta gabiltza, hor daukagu Euskaraz SA sentiberatzen lanketa, eta sentiberatze horrek ukitzen ditu lan munduko eragile guztiak. Hasi enpresarietatik, enpresaburuetatik hasi, sindikatuak eta lanbide heziketako ikastetxeak ere bai, eta nolabait eragileak sentiberatu nahi ditugu. Zentzu hortan, aurten 2. urtez jardunaldia antolatuko dugu,
Eta iazko jardunaldia eta aurtengoa erantzukizun sozialaren inguruan ariko da. Eta erantzukizun soziala zergatik, batez ere ikusten dugulako urtetan euskararekin bakarrik ate joka ibili garenean, enpresek ez dute interesa handirik agertu, askok ez dute euskararen beharrik sentitzen gure eskualdean behintzat, eta nolabait nahiko umezurtz gelditzen da euskara enpresa batera ate joka zoazenean. Orduan, nolabait erantzukizun sozialaren gainontzeko arloekin batera PAK edo sorta berean eskainiz, hau da, berdintzait jatorri aniztasuna, hizkuntzen kudeaketan nolabait sorta berean eskaintzen ari gara. Eta hori da pixka bat, orain murgilduta gauden gaia. Inork, hauxe da pixka bat, azaldu nahi genizuena, orain bero du, honaitxe duzue tartea. Eskerrik asko. Hemen galdetzen didate, galdera bat egin digute, zeintzuk dira hola planera enpresak erakartzeko arazorik handienak. Egia esan, gainetik aipatu dut, ezta, baina zoritxarrez eta gure eskualdean enpresek ez dute berez negozioan euskararen beharrik sentitzen. Ez duten negozio aukera bat bezala ikusten oraindik ere euskara. Askok esaten digute, euren enpresak oarsoaldean egon arren, euren produktuak eta euren bezeroak atzerrian dituztela, edo behintzat ez dituztela hemen inguruan, orduan euskerak ez diela gauza handirik aportatzen, eta hori da gehienen arrazoia edo aitzakia, ezta? Eta, zoritxarrez beharra guztien. Eta beste alde batetikan konturatu ginen, berez hola plana enpresa zuzenduta dago, eta zailtasuna da, gure eskualdeko enpresak gehienek edo enpresen gorputz handiena edo masa handiena lantegi txikiak direla, hau da, pabiloietako lantegi txikiak, askotan familiako lantegiak dira, lauzpaboz lagun, 7 asko jota, eta horiek problema handiak dituzte eguneroko lanaz gain, beste zerbaitetara denbora eskaintzeko. Ez gara batzorde bat osatzea bertan edo euskarari denbora dedikatzea beraientzat, pentsa ezina da. Orduan hori ere badaukagu, orduan zailtasunak badaude. Zailtasunak nabarmenak dira.